Eguerdi on danoi, eta eskerrik asko, etortziarren udalak eta herritxarrok urtero San Pedro egunean itsasoan hildako mainelai antolatzen dixeun omenaldi xume hontan. Ez da iraganai behiratzia bakarrik. Gure aurretik bizi izan zirenen bidia aitortzia da. Beuren sakrifizioak ez ahaztutzeko. 1560-2009 urtean zenbat mutrikoak desagertu zian itsasoan. Desagertu eta zela hil zien mutrikoarrak. Orduan Xabierrek endoan bezalako lanakin, herritxarrok, mutrikoarrok, azkenean obligazioa dakau, bai, gure aurrekoak ez ahaztutzia eta beti lehen esan dut zuen bezala kontutan eukitzia nundikan gatozen, ez ahaztutzeko. Eskerrik asko eta Xabierren familiakoei mesedez, etorri. Eta guztosakon bezala herriontako historia txikixak isil-isilian ateatzen eta herritxarron esku ipintzen jakin beharreko histori danak. Xabier Basterretxea, txordo herrikide zana, gaur ekarri nahi zaitugu, oroimin batez gugana. Itxasoa ona ekarri, ta itxasoak zuen dana, batzuetan irriparra, beste batzuetan drama, baina horrelako zean, da gubion harremana, txordok ekarri egin zuen, gaurkora lehengo iragana, ta oroitu nahi zaitugu, zure izenta izana, ta memoriaren alde mimoz egindako lana.